Bueno, hemen aurkeztu dugu aurten Aiaraldean egongo den Laia eskolaren egitaraua. Guk uste dugu oso tresna baliogarria dela emakumeen hausnarketa, akonpainamendua eta sakontze maila hainbat gaietan egiteko. Guk uste dugu orain arte eraginkorra izan dela. Gizonak ere, gizon batzu behintzat parte hartzen ari dira ibilbide honetan eta pentsatzen dugu eta nahi dugu hurrengo urteetan ere programa honetan jarraitzea, ze pentsatzen dugu oso baliogarria dela halako programak eta egotea. Hartu dugu Aiaraldea osoa, Laudio, Amurrio, Aiara, Artxiniega, Okondo, eta gero gure aldamenean daudenak eta maiz askotan gurekin parte hartzen duten Orozko eta Orduña. Problematika edo antzekoa daukagulako eta nahiko hurbil gaudelako batzuk besteekin.